hiltzen duena hiltzaile bada. Haizen bat hiltzaile mota, bortxatzailea eta militarra, mertzenarioa txota, politikoa konstruktorea, trenbidea kalipota, ez mata luze dun toreroa, bizkar gainera igota, garaipenaren belarriekin, gizakiaren derrota. Odolaren espektakuluan, nork du basa piztiatik, tradizioan kateatuta, oinarrituta ez dakit, bidal ditzagun emakumeak geure lantegietatik, erresorginak talarru beltzak ohitura zarrenengatik, edo behinko zelbiezaiogun zezenaria darretatik. Egon bat badu barruan, itxatxitan eretzako, sufrimendua behar duena, bere gozamenerako, plazara dator animalia, eskorreta abanto, zezena maite du toreroak, ez bata du hartarako, ezinbestean hilegin nuen, baina nerea zelako. Tradizionalista edo deitu odolzale eroak, ikuskizuna nahi baduzue, aukerak ditu geroak, jarri gladiadoreak plazan, lehoiak ta esklaboak, edo berreskuratu ditzagun urkabeak borreroak, edo hobeko korrida maieran ditzagun toreroak. Libertimenduz bizitza asko lapurtu ditugu hemen, errespetuak
prest gaude.